normalkuntzan gabiltza eskolako orduetan egiten dugu lan, eragile ezberdinekin, eskolekin, udaletxeekin, euskara teknikariekin, eskolako kurrikulumaren barruan txertatutako ekimena da, bosgarren mailatik, LH-ko bosgarren mailatik, 6. mailara eta gero DBH-en ere gabiltza ikasleentzako antzerkia bezala. Harremanatu duguna izan da antzerkiaren hizkuntza eta euskara hizkuntza. Bietan Euskal Herrian badaukate amankomunean segurtasun falta. Antzerkia egin behar duzunean edo hitzaldi bat eman behar duzunean, praktika baldin badaukazu, askotan ibili bazara eszenatoki batean errazagoa da, eta zure herrian, eta zure familian, eta zure ingurunean, eta euskaraz bizi bazara ere, askoz ere errazago egiten duzu. Zer gertatzen da, ohiko hizkuntza ez denean. Orduan urduritasunak ateratzen diez, lotzak ateratzen diez, eta jende askok esaten dau, nik ez dut eszenatoki batera igo nahi, lotza ematen didalako, baina jende askok ere esaten du, nik ez dut euskeraz hitz egin nahi, lotza ematen didalako, beteko prozesu bat, non beraiek talde lan bat egingo duten, antzerkian oinarritutako talde lan bat egingo duten, beraientzako guk normalkuntzatik gatoz, baina zeo zer ezberdin eskainiko diegu, eta beti proiektu polita guztia beti badoiez ingelesera. Eta orduan guk izan genuen, guk euskeran geldituko gara. Eta orduan zer guk normalkuntzatik abiatzen gara eta haratago joaten gara. Eta zer ematen diegu gure ikasleei? Antzerkia ikasteko aukera. Antzerki bat egiteko aukera. Eta ez hori bakarrik. Taldean zoriontsuagoak izateko aukera euskaraz. Eta nola lortzen dugu hori? Guk harremanak lantzen ditugu. Eta hori beraientzako oso interesgarria da. Guk lehenengo antzerki teknikak irakasten dizkiegu, giza baliabideak helarazi, beraien harremanak landu, txarto egiteko aukera aldarrikatzen dugu. Konstruktibismo batetik abiatuta, zer dakigu, non gauden, eta hortik gora, bakoitzaren prozesu pertsonalean eta talde prozesuan. Eta segatik talde prozesua taldearen onarpenik gabe ez dagolako euskeraz hitz egiterik. Elkarri mokoka bagabiltza ez dago euskeraz hitz egiterik, esparru bat behar da gauzak txarto egiteko. Eta Bilbo inguruan, tamalez, hizkuntza menperatzailea gaztelera da, eta jendeak konfiantza handia behar du, haien artean euskeraz hitz egiteko. Hori da guk saiatzen garena sustatzen, saltzen, babesten,